Hain zuzen ere, euskararen erabilera bultzatzea da Mintzanet tresnaren helburua. Euskaldun berriak eta zaharrak internet bidez elkartu eta elkarrekin euskara praktikatzen dute Skype bidez hitz egin. Gaur ordea, mahai baten bueltan elkartu dira batzuk eta besteak jatetxe batean euskararen alde egindako ahalegin hori eskertzeko da gaurko bazkaria eta sariak banatzeko ere bai Oiana Sarasola. Bai, arratsaldeon, egia da egindako ahalegina eskertzeko dela gaurkoa, baina bide batez baita pantailaren beste aldean askotan ikusi duten pertsona aurrez aurre ezagutzeko aukera ere badela gaurkoa. Mintzanet sarien 4. edizioa da eta hemen 50 lagun inguru elkartu dira euskaraz aritzeko eta sari horiek merezi bezala ospatzeko. Gaurkoan bidelagun onenaren saria Durangoko Marisa Barrenak eramango du, bidelari onenaren saria Sevillan bizitzen Barakaldoko Gorka Fernandezek, gu iazko sarituekin izan gara, asteroko euskarazko hitzordu hori nola egiten duten ikusi nahi izan dugu. Jose Mariren asteroko hitzordua da, Argentinako euskaldun berri batekin aritzen da hizketan ordenagailu bidez, Skypez. 15 behintzan, eta guk astero egiten dugu. Egiten ditun aurrera pausoa, gelditu ez dadin. Posibilitatea ematen dit ez komunikatzeko euskaldun batzuekin. 3 urte daramatza astean behin, Elirekin hizketan. Arantxak ere horixe egiten du. Kaixo, egunon Andrea. Bueno, zer ordu dezute hor? Andrea Montevideon dago Uruguain. Euskara ikasten hasi, euskararekin maitemindu, eta orain trebatzeko Mintzanet egiten du. Beldurra galtzen da eta animatzen naiz gehiago hitz egiteko. Eta hori da gakoa uste dut igual akatsak egin arren hitz egitea. Baina bidelaria, ikasten ari dena ezazik, bidelaguna ere bada. Bruselako mutil bati erakusten dio Montevideotik euskara. Guztira munduan zehar 500 lagunek baino gehiagok egiten dute Mintzanet. Urtebeteko epean, lortu daitekela sekulako aurrera bidea. Bat eta bat egotegatik. Eta orduan derrigor hitz egin beharra dago. Zune hitz egiten badiazu, ez dago beste inor erantzuteko, nik erantzun behar dizut. Eta zertan zabiltza? Denetarik dago, baita 102 urteko gizon bat ere. Eta ez urrutikoekin soilik, Arantxaren bidelariak donostiarrak dira. Bertatik bertara daude, baina errezago egiten zaile hitzordua internetez egitea. Lagunduak baldin badezaket, eta gainera etxetik, eta zuk jarriaz, gutxi gora bera, ze ordu da zuretzat onena, errestasun gehiago. Uneotan 40 lagun daude bidelagun baten zai, euskara praktikatu nahi eta lagunduko dien norbaiten esperoa.